Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruke jauna. Kristo erruke. Erruke jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizonei, hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspe zagur, eskerrak zuri, jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna, jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, behartsuen ganako dezun maitasuna, hitzez eta idatziez erakusteko aukeratu zenuen Lukas evangelari santua. Emaiguzu Kristoren izena pozez aitortzen dutenen gogo bihotzez bat izatea, eta munduko herrialde guztiak zure salbamenera ekartzea. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zuregin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Timoteri, anaia maite, Dimasek utzi egin hau mundu honekin inguratuta, eta esalonik eratu da, Krestione Galaziara joan da, Tito Dalmaziara, Lukas bakarrik amorekin, hartzazu Markos eta ekarrizurekin, lanerako oso badut, Tikiko Efesoratera dut, onerakoan ekartzazu, troa den, karpoen etxean duzituen solgainikoa,
begira, arkumean otsoatea bezala bidaltzen zaituzten. Ez eramantzeuekin, ez dirusalerik, ez bidezorrik, ez horietakorik, eta ez gerik bidean inori hartu egiten. Etxeke batera sartzen zeratenean, hau izan berik zuen horreko izan. Bakea etxe horretan, eta bakezko jenderi bada, haien gainean kontatuko da zuen bakea. Beste berriz zuen gaitzuleko da. Etxe hartan egon zaitezten, jantza zuen eta edan daukatenetik. Zor zaituta, langileari bere esakia. Jaunak esanak. Gaurkoan alde batetik, Patxiren hautsek eman ditugu despeditzeko, eta ari gera San Lukas egunean meza santua ospatzen. Esan genezake, hemengo gure aurrekoek, hemengo uitziarrek, halako promesa bat egin zioten San Lukasi, garai hartako epidemi bat gertatu zelarik. Epidemia handi bat, garai hartan gainera, esan genezake, medikuntza eta askozaz ere atzeratuagoa zegoan, eta beste inongo irten biderik gabe San Lukas hartu zuten zaindari bezala, bitartekari bezala, eta ari eskatu zioten epidemiura bukatzea. Eta nonbait bukatu egin zen, eta horregatik halako promesa egin zuten uitzin, eta urtero horregatik San Lukas egunean saiatzen gera eusten aurrekoek emandako hitzari oso importantea izaten baita, herrientzako, familientzako nortasunari eustea, eta gaurkoan hemen elkartu gera. San Lukas ospatuz eta beste epidemi baten kontestuan, testuinguru oso berezi batean, eta baita eskatzen diogu laguntza, babesa San Lukasi aurtengo koronavirus epidemi honetan. Eta pentsatu dezakegu San Lukas oso ezaguna da, 4 evangelistetako bat dugu. 4 evangelistetan 2 izan duziran 12 apostoluetakoak, Juan eta Mateo. Eta beste 2 ez ziren izan 12 apostoluetakoak, Lukas eta Markos. Baina izan duziran San Pabloren ikasle bezala, bere laguntzaile bezala izan duziren. Eta Lukas, hain zuzen, da horietan denetan, pensatu dezakegu 12 apostoluak eta beste 3 evangelistak eta danak ziren judutarrak. Lukas ordea etzen judutarra, Antiokiakoa zen. Horregatik ere, sumatzen da, evangelioak griegoz idatzita baitaude, eta sumatzen da Lukasek beste griego oso zaindua daukela, eta gainera bere ogibidea medikua zen, bera medikua izan duzen, eta gero San Pablo ezagutu, bera etzen ez judutarra eta ez deus, baina kristau bilakatu zen. Eta San Pabloren laguntzaile, eta hain zuzen ere, idatzi zituen 2 liburu Biblian agertzen direnak, bere evangelioa, eta baita ere apostoluen eginen liburuak bertan kontatzen dira, aurren urte haietan apostoluek eta San Pablok eta indako lanak, eta hoi Lukasek idatzia da. Berak, esan genezake, garrantzia handia ematen diola, oso modu argian azaltzen duela, Jesusek erakutsitako gauz oso importante bat. Bere apostoluei bihotzeraino sartu ziren behartsuak, pobreak beti gertu eduki behar zirela, lagundu egin behar zitzaiela. Haiek halako toki oso berezi eduki behar dutela kristauentzako, pobreak. Horregatik Jesusek erakutsi zien bere apostoluei pobreai laguntzen, pobreak onartzen, ez inor gutxiesten eta kasi kontrakoa egin genezake, baizik eta modu berezian tratatzen gizarteak baztertzen zituen pertsonak, hankazpian zeudenak, edo gaixorik zeudelako, esate baterako lepra zeukatelako, edo atzarretarrak zegoelako, edo diferente pentsatzen zutelako, edo zein gauzangatik Jesusek garrantzia handia eman zion horri. Eta Lukasek argi eta garbi agertzen du bere evangelioan. Gero de normalean, irudikatzen direnean 4 evangelistak, Lukasena izaten da zezena, zezen batekin irudikatzen da Lukas, San Juan arrano batekin egiten den bezala, edo
Markos lehoi batekin eta Mateo normalen ingirutxo bat edo umetxo batekin. Gaurko egun honetan, Lukas evangelista gogoan degula, ari eskatzen diogu berriz ere laguntza, babesa, bitartekaritza. Batez ere, alde batetik, Jangoikoaren hitza estimatu dezagun, berak lan hori egin zuen idatzi zutzi, pentsatu dezakegu hasieran, normalen Jesus bizi eta berehala hil eta bere pizturen ondoren, oraindikan jende asko zegoen, berarekin tratu izan zuena, edo berak egindako hitzaldiak entzun zituena, edo hitzaldi horiek entzun zituen pertsonak ezagutzen zituena. Baina gaur egun 2000 urte pastu dira eta ezinezkoa da holakorik. Horregatik, izugarrizko lan politia egin zuten evangelistek ura dena idatziz, gure garaietaraino aiatzeko. Eskatzen diogu estimatu dezagula Jangoikoaren hitza, estimatu ditzagula Jesusek nahi duen bezala behartsuak eta gaurko egun honetan baita ere gogoan hartzen ditugu, eta honekin bukatuko dut, gure misolariak. Elizak Domuni igandea ospatzen du eta gogoan hartuko ditugu, hemengo eta gure inguruko eta mundu guztiko misolari guztiak ere. Kontzientziatuz, haien alde erregutu behar degula, eta baita ere lagunduz. Sinisten dut Jangoiko aita guztidun, zeru lurren egilea. Sinisten dut, haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginia gandik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta horiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jangoiko aital guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko igande honetan munduko misolari guztien alde. Jangoikoak indarra eman dezaien, argia eman dezaien, eska dezaiogun jaunari. Eta Jangoikoari ere eskatuko diogu, San Lukasen bitartez, Uitziko herriaren alde, zaindu dezala, gorputz eta harimako kalte guztietatik, eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eta gure hildakoen alde gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko ditugu, Patxi, Sagasti beltza, hemen bere hautsak ditugun honetan, eta baita ere Balda Arraztio familiko hildako guztiak ere. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Bizi derilean errosarioan
Amatxit maitea Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoaren oparia jangoikori eskaintzerakoan. Emaiguzu jauna, zure aldareko zerbitzua bihotz zabalez egitea. Lukas evangelari doatsuaren eguneko eskaintza hau sendabide izan dakigun eta salbamen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu jangoiko alguztidun betireko horri. Zuk betiko hartzai horrek ez dituzu bertan bera uzten zure hartaldeak, baizik eta zure babespean zaintzen duzu beti. Zure apostolu doatsuen bidez, hauek zure semearen ordezkariak dira. Zure hartaldeari, hartzai eta zuzendari izateko emanak. Horregatik aingeru eta goi aingeruekin eta zeruko talde guztiekin zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, dira guztien jainko. Zeru lurrak beterik dauzka, zure dizkirak. Osanna zeru goienetan, bereikatua jaunaren datorrenan. Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zekoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizarturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean.
Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak. Bereziki, Patxi, Sasti Beltza eta Balda Arraztio familiko hildakoak. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten talbira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zugesna da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jainkoaren bildotza, lentzen duzuna, errukizak izkigun, Ona hemen, jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zuen etxean sartzego, baino santzazuz batetan. Oh.
egin dezagun otoitz. Jainko al guztiduna, zure aldaretik hartu dugun sakramentuak santu egin gaitzala eta indartu, San Lukasek erakutsi zuen evangelioaren fedean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Datorren igandean ere, meza izango da. Laugarren igande guztietan bezala, garai hontan bertan 12 tarditan. Gaur 8 berriz ere meza izango dugu. Eta orain bukatu horretik, erresponsoa errezentuko dugu. Bai, hori da, Jose Manuel Urritza, ez da? Hori da, bere alde izango da datorren igandeko meza. Eta orain erresponsoa errezentuko dugu bukatu horretik, gure hildakoen alde. Beti betiko zoriona gure hileri eman jauna. Betiko argi zabalean zure argiak argi ditzan. Kyrie eleison, Christ eleison, Kyrie eleison, gure eta Jainko jauna zure semeak bere gorputz santuaren sakramentu utzi digu bideko janari. Egizu, gure hildako senideak janari honen bidez Kristorekin betiereko maila iritz daitezela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bere ikaz zaitzatela jainko guztialduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean. Egizu Maria, gugatik erregu, eriotzak orduan, ez gaitezen galdu, eriotzak orduan, ez gaitezen